honetan ikusiko dugu beroketa bat eta tonifikazio lan orokorra. Beroketa egiteko ez dugu erabiliko makina kardiobaskularrik, hau da bizikleta edo eliptika, jende asko etxean ez dauka, orduan beste aukera emango diogu. Beroketa beste berezitasun badauka, da inpaktoa. Hau da, inpaktori gabe egingo dugu beroketa, ez dugu saltoka egingo, ez dugu korrika egin. Orduan, geratzen zaiguna da mugikortasuna. Berotzeko orduan, hasiko gea, giltzadura mugitzen, hau da, artikulazioak. Hasiko gea goitik, lepotik, txorkatietaraino. Ariketa bakoitzatik egin behar dituzue 10-15 errepikapen. Burua, lepoa mugitzeko, lehenengo ariketa da ezker eskubira begiatzea, ezta? Ezker, eskubi, hau da errepikapen bat, 2, 3, horrela, 10-15 egin arte. Bigarrena, lateralki, alde batea eta bestea. Hirugarrena, gora eta bera. Gora, erabat luzatu gabe da. Pixka bat kokotxa altzatzea, eta gero kokotxa, beldurri gabe, bularreraino eramatea. Eta lepoko laugarren ariketa da, kokotxa, sorbalda batetik bestea eramatea. Baina aurretik, atzetik ez da beharrezkoa, bakarrik aurretik. Buruarekin bukatuta gero, jarretuko dugu, besoekin, sorbaldekin, eta azten geha, errotazioak aurreraka egiten. Horrela, zandakoa, 15, 15. Bigarren ariketa, besoak, itxi eta ireki. Ahaztu zait esatea, lepoko mugimenduak oso mantsoak, eta gidatuta dira. Ikusten duzu hemen, besoekin mugimenduak balistikoa dira, nik botatzen ditut besoak. Hirugarren ariketa, besoak gora eta bera. Beste bat, borobilak, 10-15, aurrera, 10-15, atzea. Eta geratzen zaigun, azkena lehen egin dugu errotazioa aurreaka, egin behar dugu errotazioa atzeaka. Beste, 10 eta 15. Egin dugu lepoko mugimenduak, besoetako, aldaketarako. Eta lehenko mugimendua da, borobilak, alde batea, eta gero, borobilak, beste aldera. Hurrengo bietan, belaunak apur bat okertu behar dira, ez da beharrezkoa asko okertzea. Pixka bat. Erabat luzatuta ez duzu euki behar, pixka bat okertuta. Eta orduan, gerriko biraketak. Hankak ez dira mugitzen, eta bakarrik mugitzen da gerria. Ezker eskubi, errepikapen bat da. Eta bestea, berriro, belaunak apur bat okertuta, mugimendu lateralak. Alde batea eta bestea. Aldakekin bukatu dugu. Orain, hankak. Lehenengo ariketa, belaunak bularrera gidatu. Ez da beharrezkoa bularrera iristea. Bakarrik belaunak hau gaizki dago. Bakarrik belaunak mugitu behar da. Ezker eskubi, errepikapen bat. Bigarrena, hankak aurrera eta atzera eramatea. Apoiatzen bagea, oreka ez da sartzen, nahi duzue mugikortasuna eta oreka lantzea, heldua, egin daiteke. Gero, gauza bera, beste hankarekin. Hirugarrena, hankak, lateralki, alde batea, eta beste. Gauza bera, beste hankarekin, ezta? 15 egin arte. Eta beroketarekin bukatzeko, azkena, txorkatiak, puntilla jarri, eta bera. Bale, 15 egin arte. Ariketa guztiak egiten baitu, emango dugu 5-7 minutu beroketa egiten.
Bigarren partean, zan dugu, tonifikazio orokorra izango da. 8 ariketa egingo ditugu. 5 ariketa goiko aldea lantzeko, eta 3 ariketa beheko aldea lantzeko. Ungo beha pixo bat txandakatzen, bale? 2 ariketa goitik, gero beste bat, betik, pixka bat atsedena emateko. Ariketa bakoitzean, zer egin behar ditugu, gutxienez 10 errepikapen, gehienez 15. Eta ariketa batzuetan ez 8, baina batzuetan emango dizkizuet aukerak. Nola egin daiteke ariketa erresagoa edo sailagoa. Lehenengo ariketa flexioak izango dira. Flexioak adibidez errezena etxean egiteko, zaten da, horma baten kontra. Eskuak flexioak egiterakoan egingo dugu pixka bat sorbalde, baina pixkat zabalago. Eta hemendik egin behar duguna da, ukondoak okertu eta ireki, belarria hurbildu paretaraino, eta buelta. Beti, ez dut eraman behar dugu sabela, bale? Adibidez, horrela egiten badugu, erlajatzen badugu, pizkarra, minel hartzeko modukoa, bale? Aktibatu, gogor jarri, sabela, izan bitzateke, flexioa egiteko aukera bat, bale? 5 egingo ditugu. Beste aukera bat, hartuko dut manta bat, belaunak babesteko. Nire etxean, hemen, lurrean, mantarik gabe egiten badet, mina hartzen dut. Eskuen posizioa, paretaren kontran bezala. Eta hemen egin behar dudana, lehen bezala. Orain, lurreaino, sudurra hurbildu. Nola egin dezaket erresago? Belaunak hurbiltzen baitut, erresago da. Belaunak urruntzen baitut, gogorra bar. Pisu gehiago sartzen da, orduan gogorra bar. Hau da, 2. aukera. 3. aukera, aulkia, aurra, bilduko dut. Aulki batek. Zandet bat, baina 2 aulki. Paretaren kontra, jartza ditut, horrela ez dira mugituko. Zabalera den esan dugu, eskuak, zorbada baina pixka bat zabalago, eta orain, fondoak egite ditut. Posizioak denbora guztian berdina dira. Gauza da, non jartzen ditugun, eskuak, edo hankak, beste aukera, laugarrena, flexioak, normalak, zagunenak, hemendik, hurbildu, sudurra, lurrera. Bezala, zabela ez dututa denbora guztian, hemen, orain gezke egingo dut. Erlajatzen dut zabela eta orduan barrak sufritzen dute, bale? Gogor jarri, eta hor. Eta 5. aukera, eta gogorrena, flexioa, baina, oinak, aulkiaren gainean jarrita. Horrela, hobeto ikusteko. Eskua, sopalda, baino pixka zabalago. Sabela gogortuta, eta sudurra hurbildu lurrera. Hau izan da, lehenengoa, Ikusi dugu, aukera ezberdina ditugu. Hemen txerago. Bigarren ariketa, dominadak izango da. Normalean dominadak gimnasio batean egiteko zintzilikatu egin behar dugu. Hemen aukera hori ez daukagu, orduan beste gara egingo dugu. Lehenengoa izango da lurran. Mopa pastatzea bezalakoa da horretarako, kamiseta barrutik sartuko dut. Ahoz bera,
txatuko ditut hankak, eta egin behar duguna da aurrera jo. Eta buelta. Aurrera jo. Aurrera joten dugunean, dominadaren keinua egiten nahi da. Vale? Hortxe. Eta buelta. Hortxe. Eta buelta. Vale, horrela, dorsalak bizkarra lantzen dugu. Beste aukera. Etxeko mahai batean. Nola egin behar dugu? Hementxe ingo. Txanda, ondo helduta, eta igo. Nola egiten dago horragoa? Bizkarra lurren apoiatu gabe. Errasago egiteko, apoiatu, eta igo. Gogorrago, apoiatu gabe. Hau da, gure tonifikazioaren lanaren bigarren ariketa. Lehenengo izen da flexioak, bigarrena, dominadak eta dominadak lurren, dominadak mai batekin. Hirugarren ariketa, pixka bat goiko aldeari atseena emateko, landuko dugu hankak. Hankak, ariketa oso ezaguna, sentadillak. Oinak, gutxi gora bera, sorbalden aldaken antzeran, eta mendikan, gure bera. Pentsa behar dugu, aulki bat daukagula, eta segin egea. Eta bera. Txandakoa, 10-15 egin arte. Sentadillekin beste aukera bat dago. Pixka bat zailtzeko, ingo dugu sentadilla bulgar, izango ditzateke sentadilla bat banaka. Horretarako, aulkia behar dugu berriro. Jarriko dugu. Oina aukiaren gainean. Horreik asartzen da, Eta egin behar duguna da, angelu zuzena sartu arte, eta gora. Ariketa honetan, 10-15 errepikapen ezkerrarekin, 10-15 eskubiarekin. Hiru egin ditugu, 8tik 3. Laugarrena, sorbaldak lantzeko lekua hautsiko dut. Gero erabiliko dugu berriro, berehala. Baina, lekua hausteko. Sorbaldak lantzeko egingo dugu fondo bat. Hasierako posizioa piramide antzekoa da, bale? Berriro, eskuak, sorbaldak baina zabala. Eta piramide posizio bat osatzen dugu. Eta orain egin behar dugu, hurbildu burua lurrera. Eta hemendikan, bultza. Egiten gaina da, pres de hombro. Orain, sorbaldek lan egiten dute. Eta tira. Hori izan bultzateke, sorbalda lantzeko ariketa bat. Normalean pesekin mugimendu hau egiten da. Tira, eta tira. Gogorrago egiteko, aulkia erabiliko dugu. Hankak, ean, piramide posizioa, hemendik, eta bultza. Bosgarrena egin dugu, orain seigarrena, bizeps lantzeko. Bizeps lantzeko toalla bat erabiliko dut. Toallari korapilo bat egin diot. Erabili behar dugu etxeko ate bat. Ondo izten dut. Igual etorri mendikan abeto, ikusteko. Etorri mendikan, lateralki. Agarre,
martillo. Ez egingo dut, kondoak, okertu. Vale? Mugitzen dena, ukondotik eskumuturrera. Vale? Besoa ez da mugitzen, bakarrik besagaina. Nola dago gaizki? Hau egitea, horrela, bizkarra lantzen egitea, vale? Biz izateko, hor. Trampak egiteko ni jatzen dut eskua. 10-15 beso batekin, 10-15 beste egin. Bai? Aguantatu du, atera zaruri, bazpare ez ditut ariketa gehiegi aterekin egiten, bale? Bakarrarekin nahikoa. Jarraitzen dugu 6 ariketa egin dugu, egin ditugu. 7. hanketakoa lehen senteiakin batez ere aurreko hankeren aurreko aldean dugu, orain zubiarekin hanken atzeko aldea. Zubia. Egin daiteke, zubia normala. Zubia egiten dugunean, mantxo-mantxo baina ahalik eta mugimendu luzena egin behar dugu, bale? Kolpeak egin gabe. Suabe, giratzen, ahalik eta gehiago. Iketa honetan, lau aukera egiko ditugu. Hau da lehenengoa, bigarrena da, banaka lantzea. Orain eskubian oinarrituta, igo, ahalik eta gehien, kolpeak egin gabe, eta gauza bera egin daiteke ezkerrarekin. Beste bi aukera, orain egindakoa, baina aukeren gainean oinarrituta. Berriro, gure lankidea, aukia, ariketa, zubia, biatekin. Horpoak aukeren gainean eta mendik berriro kolpeak egin gabe, baina mugimendua arik eta luzena. Eta laugarren aukera, zaiteke gauza bera, baina banaka. Igo, hau lauetatik gogorrena izango izateke. Eta bera. Honekin, 6. ariketa bukatu dugu. Beste bi geratzen zaizkigu. 7. tristesa lantzeko. Fondos de tristesa egingo ditugu. Eta horretarako berriro, aulkia behar dugu. Igual honeto, aulki batean, erabilita, kasu honetan, aulkia honekin zabalera falta zain. Horretarako, beste aulki bat erabiliko dut. Horain txerako, nire hau. Hau egiteko, zabalera gehiago daukagu, hobeto egingo da. Fondos de tríceps, ukondoak, okertu eta atzea eramaten, etxigar naiz, eta ego. Hale. Oinak ipurditik hurbil badaude, erresagoa. Urrun badaude, zailagoa. Zuek, aukeratu behar duzue, intentsitatea. Hale? Eta, 8. ariketa, bikiak. Lehen beroketaren egin dugu berotzeko bikiak binak alandu. Egingo dugu, ariketan, tonifikazioan egingo dugu banaka. Banaka, azten naiz, adibidez, ezkerrarekin, eta igo, eta jetxi. Igo, eta jetxi. 10-15, tanka batekin, 10-15, bestearekin, serie bat izango da. Horrela, 8 ariketak dituzu. Zenbat buelta, zirkuitari egingo duzu, bueltak zirkuitari, Bi buelta, bai. Hau da, 16 serie, bai. Denbora bat daukazu, edo gogoa badituzu, 3. ere egin dezakezu. Ere, aukera dituzu, esan duzu, lehenengo, demagun, nik 3 buelta egingo ditut. Lehenengo seriean, ariketa batzuetan aukera dituzu, egingo ditut, ariketa erresenak, 2. maila hartaina,
eta hirugarrena zailena. Adibidez, aukera. Nire forma oso ona bada, azalde, hiru bueltetan, ariketa gogorrenak. Hor daukazue, aukerak, zure entrenamendua planifikatzeko, bale? Eta honekin, bukatzen dut.